Gaur, poztasun handi eta neurrizko eguna da. Eta sentimendu kontraesankorra nahasten dira. Hala nola, hiru gizon hauen erailketa basati baten oroitzapena tristea, eta beste alde batetik, atsegin handia horien gorpuzkiak identifikatu eta haien familiei eman ahal izatea. Lan guzti hori erakundeen, elkarteen eta ikertzaileen talde lanaren zeniren testigantzen lekukoen prospezioen eta askotan emaitzarik gabeko induzketen emaitza da. Aprobetxatu nahi dut ere aukera, Nafarroko gobernuari eskatzeko, azken urtetan irekiden ibilbidean lanean jarraitzeko eta urrats guztiak emateko eta baliabide guztiekin, ez? Biktima guztiek eskubide guztiak izateko, ez? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.